Juan Rixin ingeniari erretiratu batek asmatu ditu kapsula apartamentuak Japoniako kapsula hoteletan inspiratuta. Bereak hala ere hobeak direla dio, aireztatzen naturala dutelako eta zaintza eraikinaren ateetan. Errentariak denbora gutxi gelditzea nahiko luke etxeko gazabak. Ikasketak bukatu berri dituzten ikasleak izan ditut gogoan, ez da oso erosoa, baina lagundu egingo die lan bila hasten direnean. Gero, diru pixkat aurreztu eta berehala zerbait erosoagoren bila hasiko dira, eta horrela beste bati utziko diote lekua. Txinan eta batez ere Beijing bezalako hirietan etxebizitzaren prezioak ordainezinak dira, gero eta jende gehiagorentzat eta horregatik sortu dira kutxa apartamentu edo kapsula apartamentu hauek. 2 metro karratu eta hilero 250 joan 25 euro baino pixkat gehiago ordainduko dute hemen bizi direnek. Heilu Autoa poeta da eta astebete darama bere pisu txikian. 35 euro ordaintzen ditu hilean gainerakoek, baino 10 gehiago interneterako sarbidea ere baduelako. Ikusi nuenean sinistu ere ezin nuen egin horren txikia izan zitekenik. Erabaki hartzea ez zen kontu erraza izan, baina orain gero eta erosoago sentitzen naiz. Beijingen bizitzearren merezi du. Oraingoz honelako 8 apartamentu bakarrik daude eskaintzan eta gehienak hartuta daude dagoeneko. Apartamentuen asmatzailearen esanetan, Beijing eta Shangaiko aldirietan laister zabalduko da ideia hau.